Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, aitona martxelon, amona martxelon. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon Euskal Herriko haurtxo guztioi, eta haurtzaroan nolabait gainditu duzuten hoi ere bai. Beno, hemen gaituzue ongi etorriak, beraz, gure Don Kikilikon saio honetan. Az gaitezen beraz, ezagutzen alnauzue? Ia, nola esan duzue, ezagutzen alnauzue? Beno, esango dizuet ba nor naizen. Ni naiz Txirri Pailazoa, munduko pailazorik zuriena. Pailazoa naiz bai, baina etzazuela pentsatu tentela naizenik, ez da gutxiago ere. Ni pailazo fina, dotorea naiz. Zoritxarrez baditut hain fin eta dotore ez diren bi lagunak. Mirri eta Txiribiton. Ezagutzen aldituzue? Bai! Nola? Bai! Baiet? Mirri eta Txiribiton ezagutzen dituzue eta ni ez? Ez! Tira, Mirri eta Txiribiton. Ara, Mirri da gorputz txikiena duen eta zaratatsuaz den munduko gizona. Bestea berriz Txiribiton, Txiribiton, hori bai haragi pusketa, lodikote eta eundia. Baina, beti bezala berandu, esan diet, gaur Don Kikilikon gure saioaren lehenengo saioa denez, zatozte puntuan, ba ez dira etorri. Baina gauza bat egingo dut haurtxoak, ni joango naiz inguru honetatik aurkitzen ditudan ikustera, eta bitartean, hemendik inondik azaltzen badira, hortz egidazue mesedez. Egingo aduzue? Bai! Seguru? Tira, gero arte! Goazen azkar, Txiribiton! Otxo! Segur! Eta, esan zidatek, begira, horko zulo hortatik, oraindik askozaz haurtxo gehiagok ikusten gaituela. Agurtu hain bale jogo horko haurtxoak, ia? Aixo eta, eben ez dago Txirri gure laguna? Ez dago? Ezagutzen alduzuen Txirri gure laguna? Ia, bai ala ez? Hori irabazten duzuela. Ez duzuela ezagutzen. Tontola pikoi. Alproja bata. Badakizue? Beti. Gubion kontra dabil. Inbidia digu.
gu asko zaze, guapoagoak gerako. Nork dizue zuei inbiria? Alproja alenak? Nor da zuek baino itxusiagoa, hau da zuek politagoak? Tira, Mirri eta Txiribiton, gure lehenengo saioa da eta enuke zuekin haserretu nahi. Beraz, honena zera izango da, Mirri. Elkarrizketa eta alkar joka ibili ordez, zergatik ez dugu, hemen ditugun aurtxoekin eta zuek, telebistaz beste alde zaudetenokin, gure kanta kantatzen. Bai, Txirri, ta Mirri, ta Txiribitonen kantoa! Txirri, Ta Mirri, ta Txiribiton, zagarra manzana, ikatzak arbon, mujer Andrea, hombre gizona, Shanti, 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 jakintzuta hon, besteak Mirri eta Txiribiton. Txalo! Ondo entzuzazue, neure izena, Mirri da munduko guapuena. Shanti, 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 Txiri, Txiribitero. Shanti, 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 Txiri, Txiribitero. Txinton, Txirrita, Mirrita, Txiribiton. Hau dugu gure Txiribiton. Shanti, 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 Txiri, Txiribitero. Shanti, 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 Txiri, Txiribiton. Txinton, Txirrita, Mirrita, Txiribiton. Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Aire! Shanti, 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 Txiri, Txiribitero. Shanti, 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 Txiri, Txiribiton. Beno, hemen gara berriz ere, aurtxoak, eta adieraziko dizuegu gaurtik aurrera eta astero, zer izango den gure debuluzon saioa. Debuluzon lehiaketa, munduko lehiaketarik garrantzitsuena! Ez dago dudarik. Debuluzonen astero, bi talde, zuek onera guri laguntzera etorretzen zaretenen artean, bi taldea hartuko ditugu bertan parte. Bi talde! Bata, saltza taldea. Eta bestea, pika taldea. Ikusten Txalo handi ba, saltza eta pikaren Ikusten duzuenez, talde bakoitzak 3 partaide ditu. Baina 3 baino gehiago izango ditu. 4. Zergatik, nire 2 lagun hauetatik bat izango dutelako laguntzaile. Beraz, eser zaitezte, eser gaitezen eta hasi dezagun. Ez tegu esan oraindik, Zer? talde bakoitzeko partaideak zeintzu diran. Orain esango dugu, esertzen garenean, miski. Esertzen garenean esango dugu. Saltza taldea. Saltza taldea osatzen dute, Irantzu Epelde, Aitz Arrieta eta Iker Azkuek. Okernago? Irantzu, Iker eta Aitz. Eta pika taldea berriz, Miren Ozio, Aritz Gogenola eta Inigo Llorentek. Okernago? Oiek ez dira txarrak, baina noski ez ainonak.
Tira, mirri ez gaitezen partidarismoekin hasi. Beno, Eta zer Devoluzonek- ikastolatik datoz? Hondarribiako ikastolatik, ez aldugu lehenago esan ba. Estego esan? Ea danako zenki esan, gora Hondarribiako ikastola! Eta gora Andereño Maikarmen! Tira! Estego Andereño Maikarmen? Joan da. Bueno, Kuste nola badagon, irantzunen onaiakin, beraz, gora Andereño Maikarmen! esaten izuen bezala, Devoluzonek 3 froga izango ditu astero. 3 froga egin beharko ditu Hiru! salsa taldeak eta baita pika Hiru! taldeak ere. Eta Salsa taldeak hobeago iko ditu. edota pika taldeak hainbat hobe. Txiribitoren laguntzarekin, nola egingo ditugu, Froga bakoitzean irabazten duenari hainbat punto emango dizkiogu. Eta azkenean, punto gehiena lortzen dituena izango dugu eguneroko garaile. Bai? Hori da! Hasiko algara beraz, salsa eta pika? Bai, Presto zaudete, lehenengo froga. lehenengo froga! Lehenengo froga, Lehenengo aho froga. korapilo bat da. Alegia. Salsa taldeak jarriko dio pika taldeari eta honela dio aho korapiloak. Bai. Aizu, hemen bizi alda patxi, putxi, ibargutxi? Bai eta ez eta bai. Hemen 3 patxi-putxi ibargutxi bizi baitira. Patxi-putxi ibargutxi teilatupekoa. Patxi-putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi-putxi ibargutxi azpikoa. Eta patxi-putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi-putxi ibargutxi azpiko patxi-putxi ibargutxi behekoa. Baina, horiek patxi, putxi, ibargutxi asko dira? Horiek ez dira ez patxi-putxi ibargutxi asko, ez patxi-putxi ibargutxi gutxi. Horiek 3 patxi-putxi ibargutxi besterik ez dira. Patxi-putxi ibargutxi teilatupekoa. Patxi-putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi-putxi ibargutxi azpikoa. Eta patxi-putxi ibargutxi teilatupeko patxi-putxi ibargutxi azpikoaren patxi-putxi ibargutxi behekoa. Zaila alda? Oso erresa! Orain hasiko zaizkigu gure lagunak. Beraz, guk denbora esatean hasiko da salsa taldea pikari egingo dio. Beraz, nahi duzutenean, denbora! Hemen bizi alda patxi-putxi ibargutxi? Ez eta bai, hemen 3 patxi-putxi ibargutxi bizi bai dira. Patxi-putxi... Ibargutxi! Patxi, putxi, ibargutxi! Ibargutxi... Putxi, ibargutxi! Teilatupekoa. Patxi-putxi teilatupekoaren patxi-putxi Ibargutxi. Ibargutxi... Azpikoa. Pikoaren genikoaren Patxi-putxi, azpikoaren patxi-putxi... Ibargutxi. Ibargutxi... Urgutxi! Behekoa. Behekoa. Tira. Horiek patxi-putxi ibargutxi asko dira. Horiek Ez dira. Ez dira ez patxi-putxi Ibargutxi. ibargutxi asko. Ez patxi-putxi. Ez patxi-putxi. Ez gutxi! Ibargutxi gutxi. Segi! Horiek? Oiek! Horiek patxi-putxi teilatupekoak, patxi-putxi teilatupekoaren patxi-putxi Ibargutxi. azpikoa, patxi-putxi azpikoaren patxi-putxi azpikoaren patxi-putxi behekoa. Geldi denbora! Geldi! Geldi denbora! Egila esan behar da, pika taldekoa izan arren, nahiko ondo egin dura, falta zaio, patxi-putxi bargutxi alkantarillapekoa, eta horako batzu astu zaizkio, baina ondo xabarra egin dugu. Txalo handi bat! Ariz gizajoak izan dituen zerak. Beno, egin du beraz, minutua eta 4 segundo egin ditu. Beraz, 4 segundo. minutua eta 4 segundo, 64 segundo direnez, zuek pika taldea zerate, 2 tanto emango dizkiogun segundo bakoitzeko, 128 tanto izango dira. Beraz, Propinatxo bat emane bai, txalo handi bat, 128 Txalo handi bat! Trampa egin gabe! Zuten du, trampa egin gabe! ez dago tramparik. Ez da otra bai. 128 punto. Beno, Alderantziz! orain handerantziz, orain pika taldeak jarriko dio galdera salsa taldeari. Presto zaudete? Hemen bizia... Txoin. Presto zaudete danok?
Bai. Denbora! Hemen bizi alda patxi-putxi bar gutxi? Bai eta ez eta bai. Hemen 3 patxi-putxi ibar gutxi bizi bait dira. Bat patxi-putxi ibar gutxi telatupekoa, beste patxi-putxi ibar gutxi telatupekoaren azpikoa, patxi-putxi ibar gutxi telatupeko patxi-putxi ibar gutxi azpikoaren behekoa. Horiek ez dira 3 patxi-putxi bar gutxi? Ez dira patxi-putxi, asko dira, esan behar duzu. Segi! Horiek ez dira asko, Ez da gutxi. ez da gutxi. Horiek? Horiek 3 patxi-putxi ibar gutxi dira. Besterik ez dira. Besterik ez dira. Patxi-putxi. Patxi-putxi Ibar gutxi. ibar gutxi telatupekoa. Patxi-putxi ibar gutxi telatupekoaren patxi-putxi telatupekoaren azpikoa eta patxi-putxi ibar gutxi telatupekoaren patxi-putxi ibar gutxi azpikoaren patxi-putxi Ibar gutxi bekoaren azpikoaren taldea. Oso ondo! Gora taldea! Oso ondo irantzun politia! Oso ondo egin du irantzun! Gora! Oso ondo! Ai! Eskagarri! Oso ondo! Saltza taldeak egin ditu Oso ondo egin du, minutua eta hogei segundo. Beraz, izan dira 100 minutu justu. Jartzen badizkiegu 2 segundo, izango dira 200 puntu justu. Konforme? bai. 200 izan dugu. Mirri. Segundo bakoitzeko, 2 puntu. Oso ondo! Tira! Bigarren froga. Zeinek dio ezetz? Baina txiribitan ez da egitezak hori. Zoazte, ni konponduko dut hori, zoazte bigarren aprobaren trasteen bila. Ea, 128 puntu jarriko ditugu batzuk gehiago eta ez da ezer gertatzen. Ta berre, ederki. Orain bigarren aproba egingo dugu aurtsuak. Horretarako, zutitu zaitezte lasai, eta esango dizuegu... Sargara! Hau egituzu ez, Atozte, ingura zaitezte. Hondarribiako sagarrak dira hauek. Bakoitzak aukera beza bere sagarra. Eta guk esandakoan hasiko zarete sagarra jaten. Baina noski, eskuak atzean dituzutela. Txoin pixka bat bere tamainan jarri berbaitira. Norberen tamainan jarri. Ikere lagundu, Mirri. Nik ez da egiten. A ber, hau, honen tamainan dago. Pon. Hola, xe, ondo da? Xe, eta hau, zer duzea den neska hau. Horein nesne asko hartzen dutelako. Zuzenka, ondarribiak ondo, egitatzen dituzela. Bisigua jate dute. Gorago. Ondarribin? Eta txuletan lehen aitatu dutenez. Oitzen da? Hei! Ea, danok presto, ez da? Ea ba! Eskuak atzian, Zuek animo emane baiezan! Haide! Gogor! Musika! Hasi ba! Ematen dion bida lehen da bizi, Ui, mutiko batek bidea egin du. Bida osa eman zaio.
pikakoa eta hi, salsakoa. Empate, bia! Empate, bientzat, zenbat punto bako izkegu? Berreun punto! Berreun punto bakoitzaren zat, tira ba. Berreun punto bakoitzaren zat. Ondo da? Horaxe. Beno. Eta hirugarren froga. Lasai egon. Hirugarren froga. Hirugarren frogan, entzun ondo, hirugarren frogan, personai ezkutu bat norden asmatu beharko duzue pika eta salsa taldean. Personai ezkutuari norberak 5 galdera, tira, mirri, talde bakoitzak, entzun ondo, talde bakoitzak 5 galdera egingo dizkio personai ezkutuari. Asmatu beharko duzue personai ezkutuari norden, baina entzun. Personai honek bai eta ez bakarrik erantzun ahal izango du. Bai eta ez bakarrik. Eta zuek galdetu beharko duzue, nahi duzutena, baina bai eta izan beharko du bere erantzuna. Eta, noski, 5 galdera egin ondoren, paper batetan jarri beharko duzue bere izen eta abizena, entzun, eta gero jakingo dugu nork asmatu du. Beraz, has zaitezte galderak egiten salsa taldea. Galdera bat! Kultura arloan lan naiten alduzu? Ez. Pika taldea, Kirol mailan? kirol mailan, Bai. ez du importa, galdera gehiago egin. Esan, galdera gehiago ez dezuela egin behar. Ezin da izena esan. Ez dezuela gehiago egin? Real Sociedadko entrenadorial zera? Ez. Ez. Ez da, Futbolista alzera? Ez da. ez da. Ea, salsa taldeak, Eskondu alzaude? bai. Pika taldea, Arri jasotzailea alzara? harri Ez. jasotza, ez da harri jasotzailea. Tira, Segi, guztiz despistaturik daude. zure zabatak ze tamainakoa dira, esate baterako. Ez, baina ez. Zer? 70 kilo aldituzu, pixuan. Gutxi gora bera, bai. Bai, ea pika taldea. Pika taldea, Atleta alzara? atleta altzera. Pixkat izan den, atleta ez, baina kirona handian bai. Piskat izan da. Zuen azken galdera. Ea. Ez duzu prestaturik ekarri ala? Tira, ba? Ea, mirri, lagundu pixka bat. Ja. alduzu? Bizarra alduzu? Bai. Bai, bizarra du. Azken galdera? Pelotari alzara? Pelotari altzera. Ez. Astu zaigu Egin gauza bat ditu. esaten. Zer? 5 galderetatik Bai. batean talde bakoitzari gezurra esan zezakeela. Eta esan ote du? Hori. Beraz, Talde norberak, bakoitzak talde berak jarra 5 dezala galdera bere egin behar izena. ditu. Baina 5 erantzun horietako batean gezurra esan dezake. Jarri duzue beraz izena? Ni bai. Esan Ez dezake. salatu, mesedez. Ez dugu esan duenik, baina esan dezake batean Ea, gezurra. ekarri zuen erantzunak. Ekarri zuen erantzunak. Arkezuen, Ixo, mesedez, ez salatu. eta hemen bakarri dago deitura, eta izena zer. Eta zera da, eta amaren izena, eta txalen izena, eta zene alabak, eta nun izena, eta gauza guzti horiek, ze. Venga, dana jarri. Bueno, lehenengo Ea, programa darako, beste ekarri. dagoekoan, ez dizu guapituko. Ekarri. Bueno, gezurra dirudi, baina egia da. Bi taldek asmatu dute Real Sociedadeko entrenadore den Alberto Ormaetxea dela gure personalia. Ea, txalo handi bat. Kaixo, Alberto. Bueno, orain ikusiko dugu zenbat tanto irabazi dituen talde bakoitzak, mirrik ezarri dizkio bakoitzari, eta bai, gutxi gora bera esan dezakegu berdintxo gelditu direla, beraz, guazen aste honetatik aurrera izango ditugun sariak banatzerera, mirri eta txiribitan, ekarri meserez sariak, jartzaitez hemen aurrean, zuek ere etorri Alberto ondora,
Eta hemen izango dituzuen sariak banatuko ditugu. Baina Mirri! Jarri etzean. Mirri, baina zer da hau? Hau da enkargatutako saria, eskatutako saria. Nola eskatutako saria? Nik eskatu nizkizun, Mirri, 6 irudi bai, baina 2 izan behar zuten nereak, 2 txiribitorenak eta 2 ireak. Eta hemen zer ekarri digu. Nik egilari esan nion, ia zein den erune artean ederrena. Eta duarik gabe esan zuen Mirri hoienak. Mirri ez nago batere ados. Entzun ondo. Datorren astetik, ekarriko dituk 6 iruditxo, baina bakoitza, pailazo bakoitzarena beharko du izan. Aurren artean inkesta bat egingo diagu, ikusteko zein den ederrena, eta hori aukeratuko diagu. Ea, nor da ederrena zuen itxuraz? Txiribiton da Zabalena. Beraz, zer esate egin zan. Ederrena, beno. Beraz, ados gelditzen gara. Datorren astean, 6 izango dira, baina pailazo bakoitzarena. Horren, Albertok banatuko ditu, beraz, 6 iruditxoak gaur parte izan ditugun salsa eta pika taldei, eta tira, honekin amaituko dugu gaurko debuluzton. Zorionak, Gotzate. Eta Mirri, Txiribiton, eskerrik asko Alberto, eskerrik asko zude guztiak. Eta bagoaz, berehala gaude berriz ere zuekin. Gero arte! Txalo dio berri! Arratsaldeon. Ez dakizu zein pozik dagoen zuen guztion aurrean egoteaz. Lastima zuek ondo ezin ikustea. Baina badakizue, neure begien bista ez baita nik nahi nukena bezain bikaina. Baina tira, zuek ondo ikusten nauzuela badakit, eta nahikoa da hori niretzat. Beno, ona zertarako etorri naizen esan beharko dizuet, ba? Ara, larun bat askotan, reuma honek usten dietan guztitan behintzat. Hemen izango zuekin minutu batzutan izketan jarduteko. Nire historiotxoa kontatu behar dizuet. Eta ipuinak ere bai. Gure herriko gertaera bitxien berri ere emango dizuet. Ez zaitezte beraz horregatik eskatu. Kontxo, aztu zitzaidan kasik. Nire senarraren notiziak ere izango dituzue. Zer? Nola izena duen? Ez alduzue ba ezagutzen. Aitona Martxelon da neure senarra. Oso gizon ona da. Nik asko maite dut. Baina alfer xamarra da. Oso alfer esango nukenik. Gaur esate baterako. Gubiok ona elkarrekin etortzea zen ilusioa. Eta ez du etorri izan nahi. Siesta egiten gelditu da etxean. Noski, gauetan ez baitu eratzeko presarik izaten. Eta biharamunean entzun behar izaten dituenak. Pentsatuko duzuen nolakoak diren? Martxelon, Jeiki, berandu data.
Tira, Martxelon, oea egin eta lanean hasi behar duzuta. Ez da kasorik ere. Martxelon, demonio, atzo zergatik etorri zinen hain berandu etxera, alproja hori. Eta azkenerako jeikitzen da, gehienetan goiz osoa marka pasatzen duela. Peinko batetan zer egin nion baldakizue. Ez, kontatuko dizuet ba. Ara, gau batez lagun artean ordu txikitaraino musean jardun ondoren, etorri zen etxera. Logureak jota eta agian egindako zurrutatxoaren eraginez, kaleko jantziak erantzi eta pijama jantzi ordez, lanerako frakazar bat jantzi zuen. Pentsatuko duzuen bezala, urrengo goizean ezin zuen ez goizalderako begirik ideki. Neure onerako esan nuen ba, gaurko honetan espabilatu behar zaitut ba, Martxelon. Eta bestetan pentsatu gabe, erropak lisatzeko plantxa elektrikoa entxufatu. Eta ondo bero jarri zenean, neure koñatak Kasianak lehioko pertsiana zabaltzen zuen une berean, ipurdiera hurbildu nion, sua, karrasikasi nintzen une berean. Martxelon gizajoak, naiz eta inoiz baino logale handiagoa izan, erreusaina nabaritu eta bere atzearagiak guztiz kiskaltzen hasi zirela konturatzean, bera ere sua, karrasikasi zen. Oetik salto egin eta zabalik gelditu berria zen leihotik salto egin zuen iesi. Etxe aurrean dagoen errekatxoan bere ipurtalde gorrituak freskatzera. Ai, eskerrak gure leioak aletik hurbil dagoela. Bestela, puskatuko zituen salto hartan bere hankaezur guztiak. Ai, zorionez, oso osorik itzuli zen etxera. Ipurdia oinazez eta gerritik behera gorputza blai eginda. Egun puska batzutan, etzen musean jardutera joan. Ezin baizuen inon ere eseri. Ai, orain pasa zaizkio gaitzak eta atxekabeak. Eta berriro jarduten da lagunekin musean. Eta goizaldean, ez da ez goiz jaikitzeko gauza izaten. Aztu baizaio nonbait plantxa beroaren gertakaria. Egunen batetan, zuengana ekarriko dut. Berak ere ipuin polita kontatzen baitaki. Tira baurtxoak, egu berri zorion txupasa. Eta oroitu datorren astean, ni ere txirrimirrita txiribitonekin batera hemen izango naizela. Agur! Kaixo haurtxoak, hemen hauzue berriz ere. Ta harritu egingo zarete agian, zer ekarriko du txirrik orain gontan bere zakuan, oso erreza da. Badakizue, laizter dugula olentzero. Eta olentzerok gutako askori behintzat, jostailuak eta opariek ekartzen dizkigu. Neri txirriri ere bai. Eta txirrik zer egiten du? Oso gauza erreza. Badakizue olentzero, goiko mendietatik etortzen zaigula gure etxeetaraino. Eta gizajoa nahiko nekatua etortzen dela ere aitatu beharra daukagu. Horregatik, nire etxera iristen denerako, zer egiten dudan? Oso gauza erreza. Prestatzen diot, botellatxo bat ardo, berak edan dezan, eta noski, bere gozea ase dezan ere, bokadillo eder bat.
Ze ondo, ez da? Txoixo bokadilloa izuzen ere, araze goxua. Olentzero pozik egon dadin. Baina orain esan berdizuedan gauza serioa da benetan. Kezka txiki badaukat aurtxoak. Orain hemendik joan beharra daukat mandatu bat egitera. Eta nola utziko hain mokau gozua hemen bakarrik? Zuetakon bat etortzen bada edo musikarietako bat etortzen bada eta jaten badu, zer jango du gaur Olentzerok? Ideia bat daukat. Zergatik ez diot usten Mirriri? Mirri zaindari gera dadin. Zer itzi duzu ezuek? Bai ala ez? Utziko dion Mirriri? Bai? Eta ez ote dit guztia jango? Ez naiz ba asko fidatzen. Kuntxo, baizpere gauza bat egingo dut. Baizpere tentaziorik etortzen bazaio. Gatz pixkatxo bat botako diot. Pixka bat gehiago. Gatz pixka bat eta jaten haste bazaigu, badakizu, ez? Kuntxo, piperra! Piper mina da gainera! Pixkatxo bat botako diot? Bai! Bai! Ez oten nion gehiagi botako? Tera, pixka bat gehiago. Beno, orain, zuek ez ezer esan Mirriri, Esango diot, zaitzeko eta tira Olentzeroren zababakizue. Kontxo, hemen dator gure Mirri. Txirri! Kaixo, Mirri! Txirri! Arratsaldeon! Arratsaldeon berriro! Esaten ari nintzaien geure lagunei. Bai, nire lagunak ere badira, Orain laguneko nereak ere badira. Nire lagunak azarete! Ikusten? Esaten ari nintzaien Mirri, Olentzero aurki dugula, eta Olentzerori nik beti zer egiten diot, bokadillotxo bat eta ardo trabuiska bat prestatzen neure etxera etortzen denerako. Oso ondo egina! Eta hemen dut guztia prestaturik. Baina Mirri, badakik, orain hemendik hanka egin beharra daukat Mirri, eta inor etorri eta oztuko baditere, zera pensatu diat. Zergatik ez didak hau zaintzen ni etortzerako. Bokadilloa zaindu. Bokadilloa eta, noski, ardoa ere, bai. Zaindu inork jan eta edan ez dezan. Hemen daukak munduko bokadillo zaintzailerik onena. Bai. Baita Hortan sari nobela zeukiat. Baita ilargiko ere. Beno, miski, zainduko didak ondo bai ala ez. Oso ondo maite egingo zioat. Ala espero dut. Baiki naiz berriz ere hemen, Eta aurtsoei ez diet jaten utziko. Noski, ala behar du. Agur Mirri, agur aurtsoa. Agur! Hemen geratzen naiz, zelata. Eta ez dizuet bokadilloa ukitu ere egiten utziko. Goxeak zaudete. Ez dizuet utziko. Se uste ez zuen. Olentzarorentzat dago bokadilloa. Lontzero gaxua. Itxura txarrik ez dauka, Txoixua, Ne gustatzen zait txoixua! Iruñako txoixua gainea! Txoixu euskalduna gainea! To, arrapasak! Hoi suertia Olentzero duena, Usaitu egingo dit. Ia kondizio honetan dagoen. Usaitu egingo dit, besteik ez, Mira, nolako usaila duen.
Ai, maia eta Jose. Nola gauzatia, favorez. Merrio usaitu ingo, usaitu beste. Ai, hau gozamena. Aizue, eta koska txikiek bat egingo banio. Sirbitzen zaizue? Inore litzake enteratuko, ez da? Egingo diot koska txiki bat. Olentzero oso txitsua data. Ez zaio, importatuko. Itxai, Koska txiki bat egingo diot, Txiki bat. Kasi koska handi bat egingo diot. Behin koska egiten hasi ez geho? Ia. ¡Sáltate, barri! Esto zuela gehiago barri egiten! Eso zuela barri egiten! Barri egiten, Esto zuela berriz barri egiten! Zirtzilua! Hala xezartu bidan bokailuen. Pipermina gatza, harriak, zementu armatua. Hau izan da txirrik jarritako trampa bat. Badakit ze ingo dedan. Badakizue ze ingo dedan. Egingo dio trampa hori bera? Txiribitoni egingo diot. Janeraziko diot, bokadillo hori. Bako bizon puxada, pom, zarrado hori da, plasta. Deituko aldiogut, denon artean txiribitoni. Bai, ira ba! Txiribitoni! Berri! Kaixo, txiribiton! Begira, oso kezkati degok. Bai, olentzero datorrela eta prestatu zioat bokadillo eder jatorra, baina beldurrak neok alproja bat ezotedan etorriko, eta bokadilloa jan. Beraz nola alde egin behar dedan, favorez. Eta mesedez, eskatzen diat, bokadilloa zaintzea. Ondo zaintzea. Bat ere jangabe. Hemen usten haute, txiribito. Ez teke probatuko? Gero arte, bera txinako,
Txiribiton? Bokadilu bakaten? Ezin diteke, dana zegoen piper minez beteta? Beste bokadillo bat izango da noski? Behar du izan, bestela nola ez da erori zerraldo. Bai, ziur beste bokadillo bat da. Badakizu ezeingo dira. Honek dana jan nahi du, nik eskatuko dio puskatxo bat bokadillo horrena. Ia, eman nahi badit, lehenko bokadillo da, eman nahi ez badit, bokadillo berria da. Txiribiton! Eman gualdidak bokadillo hortatik puskatxo txiki bat. Ikusi duzu, bokadillo berria da. Emai da favorezkoska txiki bat. Oin txiki ez, kontxo. Behin txiki baten ez gero, emaidak hau ja. Kontxo, lagun zarra gaituk, ez? Gaitu dira bokadillo musa. Neretzat! Dena! Hau. Zikin osoa! Berri otoan baitiak ere nahi! Eskubiderik ez dago! Hipopótamo! Cocodrilo! Rinoceronte! Ulertu aldezu Txiribiton egirioena? Bai! Eingo aldio Txiribiton hori ere bai! Horrela ikasiko du! Zer deun hemen purga! Itxoin pixka bat. Ea! Ekarri! Hoi da! Hemen jarriko dugu! Purga botako diogu ardo horri! Listo! Bai, zuek ez ezer esan, eta txirri datorrenean, ikusiko nolako plisti plasta, Diskutatu egingo naiz! Kaixo, Txiribiton. Kontxo, zer dugu? Ez dakiztu nolako trampa egin diodan mirri. Honez giro jango zuen bokadilloa eta euskal honora joan zeigun beren. Ai, guztiz, egarritu datorkizu eta traguska bat hartzera makizu Txiribiton. Bueno, ez duz uste olentzeroa sarratuko zaidanik, traguska txiki bateatik. Ez da gizun mirri gatza eta piperra eta bolizter da gizter ez. Hori kontatuko dizut gehiago egarritua bainago. Eutek! Estu izan ikan! Zer arraio! Purga iretzako! Purga! Oion goiz, bai! Gogun zuluan egon goiz astebete! Alpoja! Oso ondo! Mirri! Eta Txiribiton! Ikbezilekena, txalo handi bat, Mirri eta Txiribitonentzako! Txalo hori oso txikia izan da, Handiago bat! Mirri eta Txiribiton! Hori ere,
makaixe amargiatu da. Handiagoa! Mirri eta Txiribiton txaloaz aparte gauza bat esan behar dizue. Bai! Asarre egon behar nuke zue biokin, baina tira, Gabon laister dugunez, eta Olentzero laister datorkigunez, zergatik ez diogu Txiribitoni hizketan irakasten. Hizketan irakasten? Olentzero guztiz postuko litzake. Bai, Betiranik mutua izan dugu eta gaur zergatik ez dugu. Zaila dugu, Bai, baina haurtxoak hemen ditugu gurekin, zaila, eta guztien artean erakutsiko diegu hizketa. Nahi alduzue? Bai, beraz da, Txiribiton irakura. Nola izan ditegen? Ea, kantuz egingo dugu, Kantuz egingo dugu. errezago izan dabi. Eseri! Otxo! Honetako lan nekeza batentzako, behar dugu, txamarrak kendu. Lehenengo letra Mirri zera izango da. Bokalak erakutsiko dizkiogu noski. Bokalak. A, E, I, O eta U. Bai. Beraz, lehen da bizi, Txiribiton A erakutsiko du. Nola da? Txiribiton. Nola esan dezue? Ia Txiribitonek esaten duen. Tira, Txiribiton, harritu bazina bezala. Oia. A! Eta A! Musika? Ez du A esaten, Mirri. Ez du esaten! Kontxo? Agian errezago izango da E. Ikuste, Txiribiton. erresago izango dela uste alduzue. Bai, agian bai. Hau da, Txiribiton. Erakutsiko diogu. E izkia, E letra. Bai. E esaten da norbaiti deitzeko. Hola, hau jarri hola. Hala, estu bagoenea bezala. Txisturi gabe, letrakin. Jakala bilakin bezala. Ea, guztion artean. Ez esaten. Berriz. Ia, musikaren laguntza zingo diogu. Hitz egizu lehen bailen, lortzen duzun bitarte, guegongo gara hemen. Hitz egizu lehen bailen. Mando zarra ematen du. Agian Mirri, I erakutsi bagenio meagoa denez. Zaldia egiten dik. Ara. Hau da I. Irrintzia bezala. Irrintzia. Zain badakizu egin esaten? Ea ozenago? Ea Txiribiton? I. Musika laguntzaz berriz ere? Ea? I, behar duzu ikasi, ez gaizkita baioki, ta esan Olentzero hori. Behar duzu ikasi, baina ez du ikasten. Honekin ez dago gauza honik, Zuek ze uste duzue, ikasiko dola baina baiz. Mirri, noski, bera ere lodikotea eta borobila Borobila denezkero, agian berak ere ikasiko ikasi du. dezake. Ara, oso erreza da. Arritzen zaren. Nola jartzen da haua, Haua borobila. Arritzen zarenen esaten dena. Esan baterako, Txiribiton nolako popoloa da. Ea, Txiribiton. Musikaren laguntzarekin, ea ba. Aizazu Txiribiton, laizter dugula Gabon, ta hemen egon. Aizazu Txiribiton. Honela ere ez.
agian azkenekoarekin. Azkeneko letra agian. Urekin agian izan genezake suerte pixko bat gehiago, ezta? Egingo dugu aproba. Guazen saiatzera. Ea, Egingo du. Txiribiton. Holaxe noski betiak egiten duen bezala. Behiak ez, 8ek egiten dute. Baita. 8ek, baino 8ek ez daukatea, darri. Ea, saiatu egiten Txiribiton. Agian laguntza pixke batekin itxoin. Ez da honela. Ea lagundu jazaio zuek. Ozenago! Azkeneko laguntza musikarekin ia ikasten duen! Mirri eta Txiribiton ez dugu inoko arrakastarik izan. Baina nik uste bosta jola. Bostak hemen ditugu, olentzero hemen dugu eta bai guk eta bai zuek haurtxok, honen azera izango da. Egu berri on batzuk ikarotzea. Noski baiet! Beraz bada! Esan diezaiegun gure haurtxo guztiei egu berri on! Agur haurtxok! Dator neste arte! Agur! Egu berri on!